asteburu bat, eta beraz gaur pintxo txapelketa antolatu dute. Azia elkartetik, elkartearen partez heldu gira. Azia da Urruñako kultura elkartea. Beraz, aurten 35 urteak ospatzen dituena. Urruñako Besta Komitearen izenean gira, hemen. Eta beraz, presentatu dugun pintxoa da sagar konpota, gero xingarra freitua, ahuntz gasna gainetik, eta gero eztia eta krema balsamikoarekin ere. Endaiako Endaitz Gaztea Samaladatik. Bigarren urtea etortzen garela eta aurreko urtean irabazi genuen, suertearekin, ez dakit nola irabazi genuen, baina saskitxo bat, ardo pixkatekin, pate eta lako gauzekin. Bidasoan euskaraz Bertioli elkarteak, Bakalau elkarteak eta Antxeta irratiak antolatzen dute. Gutxi gora bera, 8-10 urte badira hasi ginela besta hau antolatzen, eta ostiraletik igandera iragaiten da. Larunbatarekin beraz momentu honetan ardo daztaketa eta pintxo txapelketa iragaiten ari da, eta gure asmoa zen hor ardo daztaketarekin batera, Euskal Herriko ardoak direnez bakarrik, Euskal izaera ere indartzea hizkuntzatik haratago, ez? Bidasoan euskaraz bestaren helburua, egunak edo izenak berak esaten duen bezala gure eskualde hau euskalduntzea da, ez? Orduan asmoa da, bai Irun, Hendaia, Hondarribi eta Urruñako jendearen batzea egun honetan. Egon gara hor Irungo Lakasita gaztetxean bazkaltzen, eta jantokian eta plena zan hori horiko ondoren pausura gerturatu eta pixka eta guntz eta belokikin pixka giroa daztatzeko. Iez txiki hauek behar dira eta beti ematen du muga pasatzea dela oso pausu haundi bat eta zoritzarrez ez dugu hainbat aldiz egiten eta nik uste dut ohitura hori berreskuratu behar dela. Pausura etortzea da lehen pausua? Hoxe ere, daiz eta jolas simrara egin, baina bai. Egia da, ez da, eta gaurko aitzakia, edidez, balio du horretako, dola gutxi. Eskualdeko elkarteak dira animatzen direnak, gutxi gora bera urtero izaten dira 9-12 elkarte inguru. Eta ikusten da, urteak dara matzetenak ona etortzen, lehia bat sortu dela haien artean ere, eta justuki lehen epaileekin nintzen, eta ez dira nola nahiko pintxoak aurkezten. Beti landuak dira, batzuk aurkezpena ere lantzen dute, plater bereziak ekartzen dituzte. Eta horrek ere izaera oso polita ematen dio bestari. Batzuk ere probatu ditut eta biziki onak badira, Batzuk probatu ditugu, eta onak. Aurreko urtean ere harrituta eritu ginen, gure inguruak kiston pintxoak zeuden, baina guri mantzuk desaria eta harrituta gu ere. Epaileak dira uste baina zorrotzagoak, guk deitzen ditugu azkenan beti irratiaren inguruan dabiltzanak gastronomia adituan, ez? Bizkai urruñarra da eta bera beti biltzen da epaile lanetan eta gastronomia eta maite du. Lukas Hendaian bizi den argentinar bat da, izatez sukaldaria, Antxeta irratian laguntzen du, eta berare horregatik hautatu dugu, eta Joseja aldiz Irundarra da eta Irungo EKT gastronomia eta euskara kultura elkarteko lehendakaria da. Eta, baloratzen dute ze osagai dituen pintxoak, ze oreka dagoen osagai guztien artean eta originaltasuna, eta noski zaporea. Eta, guk elkartei beti esaten diogu maila herrikoia dela, xumea, baina gero beraik ikusten dituztu apaltasun hortan modu zorrotzean epaitzen dutela. Denaen eskertzen ditugu, ze beraiek gabe ezin da txapelketa bat egin. Aipatzen dute askotan, azken aldi honetan ahuntz gazta ematen du jendeak leku guztietan, eta horrek nola zapaldu dezaken beste osagai batzuen zaporea. Eta hortik horregaitik usaintzen dute, unkitzen dute, askotan bapatean ahoan sartzen baduzu, osagai batzuk kanpoan uzten dizkuzu eta etzera konturatzen zer dagoen. Eta aziarekin urtero bezala parte hartzen dugu, eta urtean irabazi dugu. Pentsatu ginuen beraz pintxo tradizionala kakotxen artean atxikitzea, beraz txistora erabili dugu. Eta gero eman dugu poju pixkat goxatzeko,
eta hauntz gasna, beraz, Joki Elizondoren baserritik heldu dena, pantxikak egiten duena, beraz etxekoa, ona, eta eman dugu ez dakite euskaraz nola jaten sobera brik batean itzuli dugu hola, eta gero saltza gozo bat prestatu dugu, eta Egia dena eta seur dena da giro ona dela hemen. Zinez jendeak etorri behar dira zenta bada jatekoa, edatekoa eta musika. Beraz, bizitzeko behar den guzia, hor da eta etorri behar da.